Gaur hemen elkartu gara ehundaka lagun erdigunean jartzeko eta manifestatzeko aldarri argi batekin. Astelehenean Iruñeko udalak ejekutatu zuen, aurrera eraman zuen makrodesalojo ilegala. Hortaz gain, guk gure aldarrikapenen erdigunean ere jarri nahi dugu erroldatzen blokeoa guztiz lekuz kanpo dagoela, badaudela gaur egun estatu mailan beste erkidego batzuetan padroi sozialak aurrera ematen direla eta hemen hori denegatu dela behin eta berriz, eta bestalde udalari eskatzeko etxebizitza alternatiba erreal duin eta unibertsala kalean utzi dituen 140 pertsona horientzat eta hirian zehar dauden gainontzeko pertsonentzat ere bide batez. Gaur Arantzadin makroauzolan bat antolatua zegoen elkartasunean oinarritua eta elkarrekiko laguntzan, leku hori adezentatzeko bertan pertsonek ahalik eta baldintza hoberenetan bizitzeko, eta horretarako 5 egun bakarrik falta zirenean makrodesalojo hau gertatzen da. Pertsona hauek kale gorrian gelditzen dira berriz ere, eta bertan hasia zen autoantolakuntza eta autokudeatzearen aldeko jarrera hori bertan bera gelditzen da, eta guk hori irmoki salatzen.